historian zehar musikatu diren Josebaren poesia. Azteko kronologiari helduta, mila bederatzen den da lago eta bia, dut banago, Upero Lurika, Mies Naiz Moldagoako errege diskoan, argitaratu zituen lehenengo biak, kantxetan gordetzeko koplak, bat eta Alberto Gairoren bizita, bi. Hortik aurrera, joan zan, hasi zan, Ugaritzen, Laboa, Gontzalet Bibi, Manol, Eskorri, eta bat, belaunan diberdina esatu ziren, Zazpi, Zazpi, Guruza, gero, ondorengo amarkadetan, Zazpi Berria, hasi zan. Eta bat irudi, nola baiteko ekarpena, nola baiteko erakarpena, ere bat, bat duela, bere literatura, bere esateko modua, bere espresibilitateak, eta horretan konturatu da, pues, hasi ginen proiektu honetan. Eta analistasuna nahi genduen erakutsi eta lehenbiziko momentuan ideia oso integrala eta oso zabala hori genduen eta hasi ginen luzimetraia baten ideiarekin eta horre ere ikusi genduen realizadore asko bat zebela interesatuta euren bere poema eta oinarritzeko zenbait lagunmetraia eta bat horrenatik hasi ginen begiratzen akar hori lehenbiziko momentuan eta adabaki ekoizpena izaneko produktora gartu zuen bere gain proiektua eta horra ia zinemaldian, arteko zinemaldian ez gartu zen gure hori izapenak izen berarekin izan gartu zen luze metraia zertan ama, biorganizadore eta gartu dira bat izan hartzetu poema bat edo ideia bat, poema batetik aterata eta garatzen du lagur metraia. Hortik aurrera, pentsatu behin ere bai garatzea gehiago, zabaltzea gehiago, eta nola baitetek Josebaren poesiari zabaltzea eman nahian konkretatu behin duen, zehaztu behin duen gehiago musikaren mundura ekarrita. Eta ideia transgenerazionala uste ez duen izala egokiena. Azteko historian zehar, ikusi ditugu musikaria, taldea, artistak. Eta konturatu ginean estilo eta adin eta pentsamendu eta aktorri eta genero ezberdinetako artista modu abitzen direla unibertso horren inguruan ez. Eta poesia zala zen, zentua. Poesia zala genean ardatzen. Ez baren lan. Horregatik salto bat eginda eta jende asko dekin hitz eginda lortu duguna izan da horako, bueno, transgenerazionala da esaten den bezala zubi bat sortu transgenerazionala belaunaldi guztien horien gainetik eta hasierako kantu horietatik gaur egun arteko eszena gaztean dabiltzan taldean askorekin hitz egin eta horra gehiago dira beste asko Jarmai, Monsergo, Bose, Itzakibarrena, Libre, Amorante, eta bat, Monserba eta denetara hogeita hamabi kantu grabatu eta zailkatu eta ordenatu genituen hemen aurkezten dugu lan hau lanaren edizioa Xabier Mendigurenek hartu zuen bere gain eta uste dut oso lan edera dala batez ere poesia beti duelako milaka interpretazio posible guk horietako batzuk hartu ditugu den artean ere dago ilustrazioaren beraren interpretazioa Maite Muturrerriaren lan edera izlatzen da hemen Josebaren poesia noren nolabaiteko interpretazio berezko bat eta ekonpio bat eta hori da, azken dinean, lan hori biltzen duena, bi urtete erdiki pasau dore, pozio dore, pozio dore, eta azken dinean, hemen honen atzean, bada narrekapen bat, batetik Joseba, beraren, Josebaren beraren lanaren zabalkundeari begiratzen diogu, baina Joseba nolait ere, Josebaren lanak berdik biltzen digu, areagotzea eta aldarrikatzea olerkiaren ditan, ez badirudi gaur egun, mundu materia batetan, ondasun materiali egiten diogula, eta nik uste dut literatura, energia, musika, dintzutan bezala, zineman, eta hainbat espresiadire eta ikusten da bezala, olerkia da, indakin behori da salbatuko gaituen. Ez horregatik, erdarrik apen hori hemen nik uste dut izlatzen da modu argi batean eta modu zuzen batean, eta da modu gaude dintzora bera, deposito elburu horren izan. Hori izan da, nire dela. Gure horretzapenak, hartu egin, zentzutatzen, edo ondo.
dakizu bezala, pelikula bat da, Espainian dugu zana Donostiako zinemaldian, eta zinemetan erakutsi dana, eta bere bidea egingo duena zinemaretoetan, eta teguretan, eta ba, eta horrez gain, liburu eta zede bikoitz bat da, hogeita hamabi grabazio dituena, Angelek esan duen bezala. Neri esan diate, ba, testuei dagokien zerbait esateko, eta orduan, bueno, labur, komentatuko nizueke, liburu honetan, biltzen direla, ba, berrogei bat poema. Eta esan daiteke, Joseba Sarmendaren, Sarri Onaldiaren antologia bat, dala ez, bera gaukera dutako antologia bat, baizik eta kantariek eta zinemagileek, ba, beraien autuz eta gustoz eta erabakimenez, hartatutako poemek sortu duten antologia bat. Antologia berezi bat da, zeren egilearen berrogei urteko ibilbide bat biltzen. Hau da, liburuan dago datorren lehenengo poema, eta da diskoan datorren lehenbiziko kanta da, Hegazti Erraria Xendarineko Aizpek abesten dutena, eta nik ez dakit abesten Xendarineko Aizpek bezala, beraz, irakurri dutzen poema. Eta... Hegazti Errariak pausatu dira leioan, argia eta itzala bereizten diren lekuan, argia eta itzala leioan pausatu dira Hegazti Errariak. Hau da, ispilu jokoa egiten duen poema horietako bat, ba, lili bat eta beste batzuk bat ditu Josebak. Eta eginak berak esaten digunez, esku aurre egin eta mazazpiru eta mazortzian ero idatzitakoa. Beraz, bere lehenbiziko poemetako bat, ba, egilea hogei bat urte zituela idatzitakoa. Eta poema berrienak, ba, orain lehenbiziko aldiz grabatu direnak, ba, dira, aurtekoak, edo iazkoak, edo berri berriak, ez da. Beraz, esan daiteke, berri dute pasatu direla, eta bat irakurriko dizuet, ba, ez da, azkena, ez da baina, bueno, ez azkena asko oso luzea bat, ez dut beraz irakurriko, baina azkenetako bat, bat da, thriller izeneko bat. Mursegok abesten du, eta hola dira. Zinetik irteran iluntzia zen eta kalea bustirik zegoen. Espaloitik abiatu nintzen oinez bakarrik. Bapatean, pauso batzuk sentitu nintzen dituen atzetik segitan ezala. Amaitu zaizu zera, esan zidan, ozen. Buelta eman eta ezagutu nuen. Denbora zen, armaturik. Besoak altxatu eta kobardea izan nintzen. Oraindik ez, erregutu nion. Rafa Gaza da, tiroz-tiro, galdetu zuen, metraileta beltza gabardin apetik atera eta zuzen apuntatuz. Rafa Gaza eskatu nion, baina emadazu segundu bat gutxienez. Bi emango dizkuzu, erantzun zidan. Baina mugimendu susmagarririk egin ezkero, denbora, ratatatatatatatata! Bueno, berrogei urteko ibilaldi horretan eta berrogei bat poema horietan zehar ikusten da, badago evoluzio bat, ez da. Hogei urteko poeta eta hirurogei urteko poeta ez dira pertsona berbera. Esan daiteke, lehenbiziko poematik azkenekora, fijatzen bali mazarete, badago aldaketa bat, ba, humor erantz, jolas erantz, trascendentzia kentze bat, behar bat da, literaturari importantzia kentze bat, narratiboagoak ere bali da poemak, beste alde batetik, berrogei poema hauetan zehar ikusiko dituzu dira askotako poema daudela, batzuk dira oso narratiboak, beste batzuk oso lirikoak, batzuk estrofak dituzte eta bere rima, ba ez dakit, ba, sorterriko poema, adibidez, sorterriko poblan markatu ba, Mikel Laloa kantatzen zituen haiek, edo galtzenan gordetzeko poblak, eta oso neurri eta zehatza dutenak, beste batzuk oso libreak dira, laburra, luzea, erastotako dira. Dara dala, aniztasun honen barruan ikusi daitezke baita ere konstante batzuk, egilearen kobran zehar mantentzen diren ezaugarri batzuk. Horietako bat, edertasuna da, edertasunaren bilaketa, polasa, polasenako joera, irakurria kontuan hartzea, irakurria kurrentuko dituen testuak idaztea, ez errepikatzea, usten gara hori, lehen ondo egiten zuena ez duela berriz egin nahi modu berean, ez eta espazio berriak nahi dituela, esploratu eta deskubritu. Eta baita ere,
azpimarratuko nuke irakurlea harritzeko, pentsarazteko eta gauzak sugeritzeko gogo etekabeko bat eta ahalmen berezi bat. Eta horrez gain, amaitzeko aipatu nahi nuke, ba, liburuak badituela balio berezi batzuk, horietako bat da, ba, hemen biltzen direla, inoiz argitaratu ez diren, sarrionaldiaren markatu zenbait testu, eta beste bada, egileak bera komentatu egiten dituela banan-banan testu hori. Eta bere komentarioak batzotan dira informatiboa, ba, alako urtetan idatzi duen, edo alako liburutan dago, edo alako musikari grabatu zuen lehenengo, ez dakitza. Eta beste batzotan, ba, izaten dira ba, bere komentarioa banaiko adartotzaileak eta eta, bueno, adibide moduan, irakurri ditu da poema horien komentarioak nolakoak diren, eta irakurriko dizuet. Egazki errarian liburako egilean. Errealitate soziopolitikoa zaskatuta, erretorika literario nagusiez gogaituta, objektuen eta hitzen arteko distantzia larriaz ohartuta, krisi semantikoaren basamortuan, poema bisualak edo kontatzen ahalegindu nintzen hasieran 1977an edo 1978an. Halako proposamen batzuk argitaratu ziren lehenengo liburuan begitazio bezala, da, Egazkietariak. Mikel Laboak oso bere egin zuen entzungai bihurtuz. Xendarinikoa izten, Karin eta Bin Etxedorrik, Mikelen abestiak beste testu batekin nahaztu dute, diskoak ematen ez den arren, ez gara gure baitako liburuko mikroipuina xoriak mikroipuinarekin. Gero dator, mikroipuin bat xoriak izenekoa, hau Mikel Laboa kantatzen zuena, irakurriko izen. Zuen begiak eta zuen etxeetako leioak eta zuen eskuak zabaltzen dizkiez. Xoriak laudatu egiten dituzue, lausengu lirikoak ere dedikatzen dizkiez zuen, baina xoriak zuen nabik beti ies doaz. Eta thriller horretan, ba, komentarioak hala dio. Thriller, to thrill, ingelesez, ikaratu. Suspentsia eta tensioa osagai dituen literatura eta zinema generala. Protagonista, pertsonaia normala izaten da, norbea bezalakoa. Antagonista ostera, bilaur, erbentzaile, boteretsu eta zuhurra da. Kontaeran, antagonistaren mehatxua nabarmendu behar da, gertaera ustekabeko eta larrien bidez. Eta amaiera, zoriontsu izaten da. Kasu honetan, ez da zoriontsu. Denborari ezin baitzaio trampa handirik. Eta ez dakit, jel, beste ez dagoen kontatu dugu? Ba, eskerrik asko eta... Thank you.